diferente ez, ikusten da, aurrenekoa etorri izan da azkar bezala ez, eta bigarrengoa bai kostoa da, baina alde bakoitzak bere handuen dauzke ez, batzutan asko kostatzen da aurreneko jakintasun hortan, baina ikusita zenbat kostatzen da bigarren nahi gaztea beste zapore dauke. Zapore hobea dauke kontuatzen zelako zenbat kostatzen den aiatzea eta zenbat lan daun atzetik ez, baina finala galdutare askotan tristura hartzen dugu, baina nik uste posteko dela ez, final bat jokatzea gauza hundie da, finaletan ez da eozin joten eta atzo galduko gain dune, aurra segiko egin du epe ez, baina badukela buruz-buruko toke espezial bat ez, geren urte guztin gorriz, eta konpromiso asko, eta azkenen etzakoa txapelketa politena da. Momentu zaila ez, momentu klabe, bai 17 deskansoi luzea egiten da, eta 15 beste momentu klabe bat ez, behak biru tanto segidan inda, eta momentu egiten pentsa behar ez, tanto batin, sake hartu, eta behin ez etxi ez, behak demonstratu ez dela etxitzeko mutile, eta etxi ezkeo seinu batzen da partidu ez, holako momentu klabetan, burun pasatzen hau ez sake hartu behar bezala, hasi. Bai, iruditzen zaite, igual, bai nindula fallo dezente ez, baina estalde batetik ikusita zer ritmo jokau genuen, pelotai, bote egin utzirez genen egiten hasiera parte hortan dare bai, eta bai euntzila realo, baina estalde batetik ditzen zaila dela ez, buruz-buru final baten eta holako ritmo jokauta, eta holako partidu gol bat inda, aukera gutxi ematea. Bai, esperientzien lana izatea eta norbean ez, beti hori izaten da horretik jutea, gauza errexago juteko, baina atzetik tokatzen lana ikia mustoa egiten da, ikusita ez gaina final bat zaudela, holaxe toka ortego txapelketa, beste urte batzutan pareko beti eta edo beste batzutan aurretik ez, momentu zaila edia, baina nik uste pixkanaka esperientziekin eta momentu klabe egitetek atzen zuten zela. Aurreneko zati horretan, errestoa ez, behak oso altu botatzen zuen, pelota hilda zetorren, eta pelota egiten sotan sartzea zaila ez, baina bazbal mazun dugu zatzen, horre xamar zaude eta gero gehiago kostatzen da defenditzea horren, azkeneko parte nintzetera egin botea eman da atzea 3-4 pauso egitea, eta nik uste asmoan nula ez, atzea lasaiago, altura gehiago ematen nuen eta nik gehiago egin nula. Azkenen norbeak erabakitzen duzen presio sartu bere burui, eta nik uste aldortatik gane 3 urtene pasau diela eta asko ikasten da ez. Eta nik uste ez gala hain honak irabazten duen eta galdutak hone gure lana egiten dula igual ez, segi egiten du, nahi zuen tokin jarri bat beste, baina bakigu ez udara luzea dela, partiduk eta konpromisok izango dela eta gu aldala behintzat etorreko disfrutatzea, lana egingo dugu eta udara polit egiten denez, baina nik uste oire denboakin ikasten dela eta espero dut ez, gara egitatik antzeoz ikastea. Tanto bakoitzare aukera berri da ez egiteko eta 21 eta 19 junda restatzea beste iketzan gehatzen eta lanen segitzea ez. Gero behak tanto hona intzon, dejada txokon, partidu guzti zabalea botatzen nahi izan eta pixka zabalea gun da txokon utzizon ez. Egin behar ez dien fallo die, baina burutik goixe segi lanen eta nahi baino gutxio faltazitzaian, hasi guztua. Golpe hor dago eta notatzen dut ez, baina ez dut uste atzore bigarren parte guzti joko nun golpekin eta inungo problemik ez ondo berututa eta pixkat mine juten da, ez da eta toki txar bat ez, behaz potoloa eta espero mine hondik izan batea. Berdin, ospatu normalen berdin ospatzen daz, inguruko egin, betiko tokin, hasi espero dut urte asko bintzen hola ospatzea. Bueno, entonces yo me marqué.